Nik uste gure artean hitz egitea musikarien artean, eta pixkat berdin du esango nuke hasieran egon edo urte gehiago eraman laguntzen du asko, ze normalean nahiko aislatuak bizi gara, eta bakoitza bere proiektuan murgilduta pues, galtzen da perspektiba, orduan ematen dio honek. Agian egin daitezken gauzak, zu partetzezu puntu batetik ez dakizula egin daitezkela, ez? Eta agian bide hori egin duen norbaitek basatea ez eska hori egin daiteke, eta egin daiteke modu honetan edo beste modu honetan. Nik uste denbora eman bertze diola honi bide honi, bai sortzeko prozesuan, bai kontzertuak lortzeko prozesu horretan ez ezko asko jasoko ditugu, baina hala ere jarraitu dezakegur konstante eta buru gogor izaten ze uste dut horregatik zu eta ni gaudela hemen. Interesgarriena niretzat da gaur egungo harremanak sortzea, ez sare sozialetik baita ere egiazko harremanak ateratu, nola pasatzen diren gauzak haientzat eta biziki aberatsa da. Eta hori atxikitzea ere biziki garrantzitsua da nire ustez. Kaina, saiatuko gara dena ematen, hori da pixka gure filosofian ere hori da ideia. Intentsitatea, gogoa eta gaina guretzat ere ikaragarrizko aukera holako toki batetan ez. Euskal Herrian daudela horrelako tokiak jotzeko eta aukera polita guretzat ere bai. Eta espero datorren gerturatzen den jendearentzat ere bai.